okela hasiera batean, ezan okela izan behar, ezan proiektu publikoarentzako edo proiektu ireki bat, unibertsitatea bukatzea geunden 3 ikasle ginen, hasieran bat ematzu gehiago, eta ez genuen dirurik, eta espazio baten bila genbiltzen, gure lan pertsonala, artista moduan, lan pertsonala garatzeko, ez? Pixkat ikusten genuena zen, behar bat, beste artista batzuekin elkarbizitzarako espazio bat sortzea, ez? Eta izatea espazio bat nun erakusketa zaratago bai emango zela adin ezberdin, artista, adin edo ibilbide ezberdinetako artean transmisioa edo bai genuela preokupazio hori, ez? Eta gero espazio ireki bat izatea eta arte kontekstua zabaltzen saiatzearena, ez? Eta publiko ezberdinak bertan emango ziren halako espazio ireki bat, ez? Sortzearen ideia. Niretzako okela da, ni askotan egin dut laborategi hitza, ez? Ezakit, espazio bat, gure jarrera ere bai etxeetan idea, ez? Mantentzen duguna guztiz irekia edo zein proposamen bertan emateko, arriesgatzeko, hanka sartzeko espazio bat. Nortasun handia daukana, oso konotatuta dagona, mantentzen dula esente izan zanaren jatorria. Bilbon ez direla ematen alako, dauden artista guztiekin ez direla espazio asko ematen. Arte garaikidea beti mugitzen dela alako maxima batzuetan herriarekin edo guztiz urrun edo bi mundu izango balea bezala, ez? Eta ez zirela inolako guzti horrekin pixkat apurtzearen ideia genuen, ez? Okelak erantzuten dio edo badagor leku bat okupatzen arazo kontestual bat eta da, egia da, igual Bilboko kontestuan, Euskal Herriko kontestuan daudera artista asko eta lan oso ona egiten ari dianak, baina gero erakusteko espazio gutxi daude, ez? Espazio hurbilagoa, elkarbizitzan oinarritzen dena eta ezakit, ez? Pixka bat apurtzen duena arteak berak duen nola itxura guzti horrekin, ez? Artista perfil batekin lan egitea bere horretan oso zabala izan daitekena, baina ulertuko duna egite zaion proposamena okelaren logiken barruan edo espazioak ditun baldintzak ulertuko ditunak, ez? Eta orduan, ez dana izango iritsi 4 kuadro jarri eta jun, baizik eta, ez, pixka bat espazioarekiko edo espazioarekin negoziaketa edo borroka moduko hori ulertuko duen artista mota bat edo, ez? Nik uste, nik dena da, pero hurrengo pausua da, sartzea tuboa hor. Muntaian harrapatzen guztue, normalean erakusketa bakoitzan aurretik astebete edo ibiltzen gera artistek, egoten dira beraien elkarlanean, erakusketa montatzen, espazioak antolatzen, da ikusten beraien piezak nola egokitu daitezkeen espaziontara. Eta orduan, alderrik eta politena da, beraien artean normalean ez da aurretik ez ezagutu elkarlan sendoak eraikitzen diala modu oso naturalian da, hori da, ustez igual daukagun eta parterik baloragarriena, aberatsena. El proyecto está conformado por 3 personas. Entonces, digamos que lo que hacemos es articular la obra de las 3 personas en torno a una muestra común, dentro de lo que supone el espacio de Okela, que ya de por sí tiene como unas características muy concretas.
Lo importante de la exposición es que, independientemente de que cada uno haya hecho su obra, de alguna manera se articulen, que todo genere como un ente, que no sea una exposición colectiva al uso, sino que todo funcione con todo, se articule, se contamine, se parasite un poco, que es un poco la idea que yo he hecho con las piezas que estoy presentando aquí, y de alguna manera ver cómo funciona todo en el espacio. Justo hemen daukadan pieza hau da, hemen zegoen zapai honen gainean, hemen zegoen zapai honetan interbentzio bat egin nahi nuen zulatzen, barruan atmosfera bat egiteko. Erakusketa honen programa da artisten meeting pointa, eta bertan batzen dira 3 artista, 3 generazio desberdinetakoak, ni kasu, zaharrena, erdikoa eta gaztea. Eta ni kasu honetan gaztea naiz, eta oso ondo dago besteengandik ikasteko, ez? Esperientzia dutenengandik, ez dakit. Lan egiten den espazio bat eta artisten arteko espazio bat. Artistak gara eta hortik ulertzen dugu guztia, ez?